Eztabaida. Inolako onurarik nahi badute, presoei etarekin haustea eta barkamena eskatzea exigitu behartzaiela defendatu du Gorka Maneirok. El objetivo de ETA es la impunidad. Impunitatea saiesteko. Zentzu horretan bat egin du Alderdi Popularrak. Adjurando de su pasado terrorista. Presoen kolektiboak dagoeneko urratsak eman dituela defendatu du berriz EH Bilduk. Ez jarri presio gehiago, arduratsu eta erantzukizun osoz jokatzen ari direnen gain, baizik eta mugitzea nahi ez dutenen gain. EH Bilduri begira gainontzeko taldeak, orain arte presoak erabili izan dituztela. Lotsagarria dana, Arzuaga jauna, ez da lehendakaria edo Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera kasu honetan. Lotsagarria dana da ezker abertzaleak egin duen presoen erabilera. Eta bidea badakitela. Y eso se llamaba vía Nanclares. Talde bakoitzak bere ñabardurei eutzi die, bakoitza berea babestuz legebiltzarrak ez du idatzirik adostu.